Plazako berrikuntza eta gero, badator Next dirulaguntzekin egingo dugun bigarren obra nagusia eta Oianguko baserria aterpetxe bilakatzeko lanak izango dira. Dagoeneko lizitazioa argitaratuta dago, eta eskaintzak datorren osteguna 21 aurkeztu beharko dituzte eraikitzaileek. 1.600.000 euro pasatxoko lanak izango dira, hemen atzean dagon baserria bergaitzeko, igogailua jarri, lehenengo solairu guztia eraberritu logela berriak jartzeko, eta bigarren zati bat ere izango du obra honek. Obraren bigarren zatian, eraikin hau, garai bateko golferako egindako eraikin hau birgaituko da baita ere, eta atzekalde hontan gela berri bat atonduko da, bai ikastaroetako eta beste edozein ekintzetarako bideratua, eta hemen gaur egun aldagelak dauden eremu hontan ere, eremu estali berri bat irikiko da, aparkean egin nahi den ekintza guztiak egiteko.